Usurbiletik ona, Usurbilen egin duen diagnostiko bat gure realidade lokaletatik hasile, baina nazio mailako edo, eta ordutik ona gutxi gora bera blokeatu egon da taldie, baina asmoa da gaur errekale horren honi buelti emoti eta zehazten hastie dinamika honek egingo jardune, iraiera bitartien eta topakete bitartien. Eta feminismo hildoan parte hartzen dut. Eta, feminismoaren hildoa abiatu zen batez ere martxoaren 5ean bildu ginela Usurbilen herri ezberdinetako emakume gazteak, eta bertan hasi ginen ikusten ze behar genituen emakume eta gazte moduan, eta hortik esan daiteke abiatu dela gure lanketa, ez? Maiatzaren 21ean bildu ginen berriro, eta hor hasi ginen diseinatzen apur bat gaurko eguna, ekainak 18ko eguna, nolakoa izango zen eta zegai nahi genituen landu, ez? Eta orduan, orain ari garena egiten da udari begira zelako planteamenduak edo garatu nahi ditugun. Eta momentuz ateratzen ari dena da herriek konpartituko duten mezu edo lelo komun bat zehaztea, eta, oraindik ez dugu konpartitu, baina pegatinak edo aterako dira eta olako gauza txikiak, baina, jendea jaietan ibiltzerakoan ikustea gauzek lotura dutela, ez? Eta apur bat hori izango da udanetan egingo duguna, eta aurrera begira ikusi beharko dugu martxoaren 5ean identifikatu genituen behar horiei zelan eman konponbidea eta ze alternatiba bideratu edo plano eraikitzaile horretan ze paper daukagun emakume gazte feministok. Eta euskara lantaldekoa gara. Usurbilen batu ginen eta gure helburu pentsa gendun zala gazte mugimenduen euskari lehenengo lerrora jartzie, borroki mai gaineratzea. Eta... apur bat hortik ez? Ikusi genuen badaudela euskararen arloan edo nahiko gauza edo nahiko dinamika sortu eta erabilerari orokorrean, baina ikusi genuen defizit bat dagoela gazte mugimenduan eta gazte mailan alternatibak sortze aldera euskararen arloan. Eta orduan, apurak gure helburu nagusia da gazte mugimenduan eragitea, gazte mugimenduak ulertzea zergatik den euskararen arloa, euskararen borroka horren importantea, bai nazio eraikuntzan eta alternatiben eraikuntzan, eta orduan apur bat hortik abiatuta, ez? Baina hemendik eta... Gu autodefentsia hildokoa gara. Firestonen antolatu zenin eraikuntza lanetan ikusi genuen utxune bat, beti eraikuntzara jotzen dugula, baina gero ez dakilua hori defenditzen. Orduan, utxune hori betetzen saiatzeko autodefentsia lantaldea sortzia erabaki genuen, eta igual 3 hildo ezberdin bereizten bereziki direla autodefentsia individuala, lapurketa baten aurrean arazoak ditugunin nola jokatu, autodefentsia kolektiboa, sujete ezberdinak izaten aldire, kasu honetan igual gazte prekarioak edo, eta horre nola defenditu, eta 3. igual behin eraikitzen hasten garenean eta proiektu ditugunin, proiektu horiek behin eraiki eta gero nola defenditu. Eta igual proiektu egingarri bat izaten alda proiektu ezberdinen arteko sare bat sortzea, desalojo arrisku badagonin norbaitek badunin, jakiteko badula bertze proiektu batzun babesa, eta desalojo hori antolatzeko izanen dula jende baten babesa jakiteko.